Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur martxoak 19 asteazkena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, hemen platoan Garazi Iribarren eta Idoia Zabaltza izango ditugu. Pirineoetako AEKako kide eta kide ohia direnak. Pirineoetako AEKak aurten 40 urte betetzen ditu, eta ibilbidearen inguruan eta baita urteurrena nola ospatuko duten berri emango digute. Eta beste alde batetik, Josu Ekisoain izango dugu, Euskal Herriko Ardi Ile Moztaileen elkartetik datorrena. Aurten lehendabiziko aldiz, Euskal Herriko Ardi Ile Moztaileen txapelketa egingo dute, irailaren 27an egingo dutena, eta honen berri ematera dator. Baina elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1886ko martxoaren 19an, Ikurrina jarri zuten lehen aldiz EAJaren egoitza batetik kanpo, Bermeon. Pedro Ortube patroiaren aketxe belaontzian izan zen. Ikurrina ezkeldun batzokisa jertzaleen egoitzetan bakarrik erabili zen ordurarte. Ortube Bermeoko jertzaleen artean nabarmendu zen, besteren artean herriko hilerrian hilarri bat jarri zuelako euskaraz, bertako agintariekin liskarra eraginez. Urte batzuk geroago, 1933ko martxoaren 19an, Gerda Taro argazkilaria atxilotu zuten Alemanian, Hitler botatzeko komunisten konplot baten kide zela egotzita. 2 asteren ostean askatu zuten eta familiarekin Alemaniatik ihes egin behar izan zuen. Egun berean baina 1984ko martxoaren 19an, Galeko mertzenario Txerit hil zen Miarritzen, prestatzen ari zen lehergailua lehertuta. Euskal errefuxiatuak bildu ohi ziren taberna baten atarian bonba autoa prestatzen ari zen. Eta bukatzeko 2003ko martxoaren 19an, Komite Internazionalistak taldeko 3 euskal brigadista Bagdaden geratu ziren poblazio zibilarekin batera, nahiz eta Iraken aurkako gerra hasi aebek. Militarrek kontrolatutako albiste agentziak zabaltzen ari ziren informazioaren oso bestelako ikuspuntua eman zuten beren kroniketan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, irriziklo ekimenaren baitan, flop kultura egingo da Nafarroako antzerki eskolan. Eneko Garzia eta Daniel Pascual ordubetez beren ikuspuntua emango dute aktualitatezko zein pop kulturako hainbat alderdiren inguruan. Modu humoretxo eta arinean arituko dira zuzeneko flop kultura podcastaren saio honetan ere. Arratsaldeko 7etan Nafarroako antzerki eskolan. Ostegunean Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan ipuin kontalaria euskaraz egongo da Maitane Perezekin, udaberrian ipuinak izenpean. Ordubetez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. Udaberria iristear dago, eta aukera paregabea da mundu magikoetan murgiltzeko eta bertan bizi diren pertsonaien urratsen atzetik joateko. Ostiralean, Leiotikan taldearen kontzertua egongo da Indara aretoan iluntzeko 8etan. Leiotikan taldeak 30 urteak ospatuko ditu Iruñeko Indara aretoko oholtza gainean. Sodade taldearekin batera izango dira kontzertuan. Arratsaldeko 8etan hasiko da eta sarrerak 12 euroan eskuratu daitezke. Larunbatean, alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6etan, balezaleak, txontxongilo eta ahots musika izango dugu ikusgai Titeres Ostomila txontxongilo taldearen eskutik. Selma Husleiren sekretua aurkitu ondoren, Elaiak bidaia hasiko du balezaleen garaira joateko, non leku ezkutuak eta mikmak kulturako izaki mitologikoak ezagutuko dituen, txontxongiloek eta ahots musikak lagundurik.
Beste alde batetik, at arte bizien programaren baitan 3 proposamen artistiko egingo dira Ziudadelako Arma Aretoan eta Kasernan. Eguerdiko ordu batetan eta arratsaldeko 5 eta 6 erdietan izango dira. Maia Billot de Diego artista eta komisarioa arituko da sormenaren arloko zuzendaritza lanetan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Putinek Ukrainiari laguntza militarra etetea eskatu dio, Trumpi eta eraso energetikoak geldiaraziko ditu. Errusiako presidenteak 30 eguneko su-etena onartu du eta Kievi inteligentzia datuak emateari uzteko ere eskatu du. Biek adostu dute ekialde hurbilean egonkortasunaren alde lan egitea. Argazki nagusian, 2 pertsonak hildakoen gorpuak lekualdatu dituzte Israelek Khan Yunisen egindako aire erasoetan. Titularrean, Israelgo sarraski berria Gazan. Bombardaketa uholde batek 400 hildako baino gehiago eragin ditu. Hori koloreko berrian, Fernando Uhalde, etnografo emankorra. Eskuineko berrietan, alde batetik, 160 adingabe migratzaile jaso ditzake Nafarroak banaketa berriarekin. Beste alde batetik, narkolepsiarekin lokartzea arazo bat da. Jarraian, Ribaforadako bizilagun bat hilda Buñuelen lan istripuan. Gainera, PSNek 13. kongresua egingo du, lidergoa sendotzeko. Ondoren, Karkar taldeak epailea jozuen jokalaria kanporatu du. Amaitzeko, 4 izarreko hotela Orreaga ikastetxe nagusiaren eraikinean. Diario de Navarraren titular nagusian, Sánchezek Junstekin bakarrik hitzartu du adingabe etorkinen banaketa Espainia osoan. Baieztatu beharreko lehen proiekzioek 164 egozten dizkiote Nafarroari. Argazki nagusian, hildako hainbat palestinarren gorpuak Gaza hiriko Batista ospitaleko gorputegira eraman dituzte. Titularrean, Israelek su-etena hautsi du Gazan. 400 palestinar baino gehiago hilditu hainbat hiritan egindako bombardaketetan eta AEBren babesa jaso du. Eskuineko berrietan, alde batetik, giharretako eta buruko arazoak laneko baja gehien eragiten dituztenak. Beste alde batetik, Iruñeko 81 udal erretiratuk 583.000 euro itzuli beharko dituzte. Jarraian, patinete istripuak gehien handitzen direnak. Gainera, Trumpek eta Putinek su-eten energetikoa adostu dute Ukrainian. Goiko berrietan, batetik Hilarion Eslabaren 012aren aurkako martxa. Bestetik, berriztagarrien ekoizpenaren errekorra. Azkenik, Brianen geldialdia gutxienez 3 astekoa izango da. Gararen argazki nagusian, emakume bat senide bat konsolatzen saiatzen ari da, hainbat hilotzekin batera atsekabetuta, Gaza hirian. Titular nagusian, Israelek su-etena dinamizatu eta Gaza suntsitu du, 400 hildako gau batean. Israelgo gobernuak dio AEBri aldez aurretik eman ziola eraso masiboaren berri, eta Hamasi egotzi dio sarraskiak behin hasi izana eta indar militar handiagoarekin jokatzeko mehatxua egin du. Palestinako miliziak bitartekariei eta NBri dei egiten die. Erdiko berrian Putinek Trumpekin adostu du Ukrainiako azpiegitura energetikoen aurkako erasoak hilabetez gelditzea. Beheko berrietan, alde batetik, Zabaian izandako azken presoari ez zioten suizidio protokolorik aplikatzen. Beste alde batetik, Iratxe Sorzabalen hitzetan, torturaren aztarna Auzitegi Nazionaleko epaiketan, edozer sinatuko nukeen, baita Carrero hil nuela ere. Jarraian, langile bat hilda lan istripuan Buñuelen, 2. heriotza lanean 14 ordutan. Gainera, Mireia Galbilondoren hitzetan, obra bat ondo idatzita eta ondo antzeztuta badagoa publikoa dago. Bukatzeko, marka ere mobilizatu zen Espainiako Pilota Federazioa salbatzeko Euskaldunaren aurrean. Berriaren argazki nagusian, emakume bat Israelgo armadak hildako herritar baten gorpuaren ondoan atzo Gazako hiriko Al-Madani ospitalean.
Titular nagusian, Israelek 100 palestinar hilda hautsi du su-etena Gazan. Argudiatuta Hamasek behin eta berriz uko egin diola bahituak askatzeari, hirien eta errefuxiatu eremuen kontra jo du Tel Avivek. Gutxienez 408 herritar hil ditu. Ameriketako estatu batuei ongi iruditu zaie erasoaldia, eta Netanyahuk mehatxu egin du suaren azpian negoziatuko dutela. Goiko berrian Ainara Urrutia mendi korrikalaria eta euskal selekzioko hautatzailea dugu. Honen arabera, erabakiak hartzeko bihotza alde batera utzi eta burua erabili behar da. Beheko berrietan, alde batetik Kutxabankek enpresetan inbertitzeko adar bat sortu du, eta 500 milioi euro jarri. Beste alde batetik kontseiluak elkarretaratzeak egingo ditu etzi aldundien aurrean. Jarraian langile bat hilda Buñuelen makina batek harrapatuta. Gainera dokumental bat egingo dute korrikari buruz, Jalgi Adi izenekoa. Azkenik Ukrainako energia guneei 30 egunez ez erasotzea onartu du Putinek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Miren Zabaletaren arabera, Iruñean bezala agertoki politiko berriak sortzen ahaldira Nafarroan. EH Bilduko kideek koalizioaren arduradunak hautatu dituzte Nafarroa garaian. Idazkari nagusi Miren Zabaleta Telleria izan dugu Metropoli Forala irratsaioan. Besteak beste, Nafarroako gobernuarekiko harremanez, hurrengo exekutiboan sartzeko aukeraz, eskuinaren jokaera politikoaz, koalizioaren etorkizun politikoaz eta Euskal Herriaren proiektuaz mintzatu gara. Eskuineko berrietan, goikoan Eneko Garzia eta Daniel Pascualen arabera, gonbidatuak gure mundura ekartzea gustatzen zaigu. Flop Kultura Euskal Herria Irratiko bideo podcastaren saio bat zuzenean ikusteko aukera egongo da irrizikloari amaiera emateko. Behekoan, Colette Maze 109 urterekin zendu zen pianista. Bakarne Atxukarrok gizalaba berri bat ekarri digu gaurkoan. Mende oso bat baino gehiago bizi izan zen pianistaren istorioa. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Garazi eta Idoiarekin gaude. Kaixo bikote, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, Pirineoetako ekaren 40. urrena ospatzen ari zarete aurten, ezta? Bai. Eta bueno, zer da Pirineoetako aeka, kontatu iguzoi pixka bat? Bueno, Pirineoetako aeka, Pirinioak eta Aurre Pirinioak helduen euskalduntzea arduratzen den koordinakundea da. Aeka, hain zuzen ere. Eta, bueno, eremu oso zabala hartzen du, ekialdetik mendebaldera eta iparraldetik hegoaldera hartzen ditu erro eta erronkari, eta iparraldean Luzaide eta Urrotzeraino iristen den eremua, eta baiara guztiak hartzen ditu. Erroibar barkatu, Aezkoa, Zaraitzu, Erronkari, Artzibar, Agoitz, Oroz, Urrotz, Luzaide, eta guzti horiek hartzen ditu Pirineoetako aekak. Eta, bueno, esan dugun bezala, duela 40 urte sortu zen, eta zergatik sortu zen, ze behar zeuden? Bueno, egia da, duela 40 urte, hasi zela aeka bezala, baina aeka edo hor agertu horretik, bazeuden hor euskara ikasteko, ematen ziren euskara ikasteko eskolak. Gau eskolak deitzen ziren garai horretan, eta baziren herri batzuetan, han hemenka bazeuden horrelako taldeak. Baina orain 40 urte ikusi zen, nahi baldin bazen emaitza hobeak lortu, nahi baldin bazen egonkortu eta euskalduntzeak duen garrantzia edo hori indartu nahi baldin bazen, beharrezkoa zela egitura batean sartzea eta egitura batek duen sostengoa izaten aldituen laguntzak, bai
laguntza hori pertsonek ematen aldutenak eta beste diru laguntzak baita ere, beharrezkoa zela olako egitura batean sartzea eta orduan erabaki zen AEK-an, gau eskola horiek AEK-an sartzea. Eta hori udalaren ekimena izan zen? Ez, horko irakasleen ekimena. Ikasleek, batez ere ikasgu horiek edo bultzatutakoa. Eta urteak aurrera joan ahala, helburuak aldatu egin dira? Helburu nagusia helduen euskalduntzea da eta hori berdin mantentzen da 40 urte hauetan. Baina ziur, igual, helburu zehatzago diren horiek bai aldatu direla, ez? Hasiera batean, bazen gehiago, euskarara hurbiltzea, jendea, ez egitea hain arrotza, bazen pixka bat hori bakoitzak kontuan hartuta zenbalekutan euskaldun gutxi zeudela, bakoitzak egiten alzuen ekarpen hori txikia baldin bazen ere, bestei ematea eta hori edozeinek ematen alzituen euskara eskolak, bazen pixka bat hurbiltzea. Baina oraingo helburuak izango dira bestelakoak, ez da? Bai, zuk aipatu duzun bezala, helburu nagusia eremua euskalduntzea da, baina bai egia da orain hainbat ikasleek helburu zehatzagoa dute eta asko ematen da edo ditugu ikasle asko titulazioa lortu nahi dutela lan egin ahal izateko eta gure eremuan ere hainbat lanpostuk eskatzen dute titulazioa. Orain, hurbiltzen dira, D-ereduan dituzten gurasoak, D-ereduan dituztela umeak eta haiekin egin nahi dutelako euskaraz edo ulertu nahi dutelako zer egiten ari diren, komunikatu nahi dutelako haiekin euskaraz eta hori bi perfil horiek agian izan daitezke ugarienak gure eremuan. Eta igual, hirugarren perfil bat ere, nik uste dut ere asko ematen ari dela, badago belaunaldi bat, euskaltzalea, inoiz ikasi ez duena, eta orain erretiro hartuta. Bai. Hilobekin egiteko, nire denbora libre pasatzeko, eta beti izan dudan arantz hori kenduan izaten. Hori ere, ematen da. Bai. Eta euskararekiko harremana nola aldatu da urteetan zehar? Ez dakit, igual... Nik adibidez, duela 40 urte ikusi dudana da, garai horretan zegoen militantzia, zegoen atxikimendu eta lotura estu hori. Egia da, baita ere, horrela baldin bazen ere, atxikimendu handia, baina gero euskara gutxi, ez? Giroa oso euskaltzalea da, baina ez aldiz euskalduna. Baina, uste dut... Eta orain, igual, kontrakoa, ez da? Igual, euskaldunagoa, baina ez hain euskaltzalea, bai. Nik aldea ikusten dut, esan dugun bezala eremua oso zabala da, eta igual, bai, ezberdin ikusten dudala hainbat eremutan, ez da gauza bera aizkoan edo agoitzen. Baina, bai, uste dut horrela dela, bai. Eta zeintzuk izan dira erronkak urte hauetan zehar? Despopulazioa dela eta eskola bat sortzea edo eskola bat aurrera atera izateko 8 pertsona behar dira. Eta, karo, olako eremu despopulatuan zaila da topatzea. Eta horregatik gure eskolak heterogeneoak dira. Hau da, hainbat maila elkartu behar ditugu talde batean. Hori hainbat tokitan naturala da, eskoletan horrela ikasi dutelako, baina adibidez agoitzen ez eta hori erronka da.
horrelako taldeak kudeatzea, bueno, pues, zailtasuna badu. Eta, bueno, beste erronka izan da gure lan egiteko moduan, bai? Hasieran, bueno, zure garaian zen taldea etzen horren egonkorra, ez? Eta lan baldintzak Bai, oso prekarioan ari ginen gu, orain pasaudete ez dakit. Bai, baldintzak aldatu dira, eta nik uste dut erronka hori izan dela, ez? Taldea egonkortzea, baldintzak hobetzea, eta, bueno, profesionaltasunez lan egitea. Eta lan egiteko modua nolakoa da? Nola, ze maiztasunarekin ematen dituzue klaseak? Bueno, lehen... Bueno, hasi, gauza... Aldatu dira, aldatu da asko. Nahiko, bai. Oroitzen naiz hori, ni zinintzen orain 40 urte, hain ere, bueno, lehenengo irakasletako bat izan nintzen, aekaren barruan. Eta ematen genuen astelehenetik ostegunera 2 ordu, bueno, astean 8 ordu ematen genuen. Eta hori euskara ikasten hasten zena, egia da beti apuntatzen zela edo izena ematen zuela nahiko jende, baina gero mantendu behar da ritmoa, astean 4 egunetan 2 orduz ateral izateko. Bai, egia da orain dedikatzen diogula denbora pila bat aisialdiari eta baditugula ez dakit gimnasio eta garai horietan horren beste eskaintza ez zegoela eta bazegoela aukera gehiago, baina egia da bazela dedikazio handia eta ikusten genuen jendeak ikasturte, bueno, uda eguberrietarako batzuek ja usten ziotela hori ikasteari. Eta hori, dedikazio handia zen, baina ez dakit emaitza horren handia izaten zen. Orain aldiz, modulazioa txikiagoa da, ezta? Bai, bueno, zuke aipatu duzunaren harira, ez, bizitza aldatu da, eta, bueno, gu ere moldatu gara horretara, eta, bai, modulazioa txikiagoa da, gure eremuan 2 modulazio ditugu, aurrez aurrekoa eta kombinatua. Kombinatua nahiko berria da. Orain ikusi dugu, hainbat herritatik etorri behar dute agoitzera edo mugitu behar dute eskolara. Orduan, karo, egun batean etortzea errazten du hori, ez 2 egunetan etortzea bezala. Aurrez aurreko eskoletan badira 5 ordu, 2 egunetan banatuta 2 ordu eta erdi eta 2 ordu eta erdi. Eta ere kombinatu horrek ematen dizu aukera egun batean egiteko eta gero etxerako lanak badituzu orduetara iristeko, hau da. 3 ordu aurrez aurre eta 3 ordu etxerako lanak. Biak uztartzen ditu. Ordu horiek dira zure kontu, ez dira hori da, etxean egiten duzu, online badaukagu plataforma eta bertan eskaintzen ditugu lanak eta hilabete osoko lanak edo asterako lanak eta egin behar ditu etxean. Horiek 3 ordu eskaini behar dizkio astean, baina ikasleak aukeratzen du nola eta noiz, baina astean bete behar ditu. Beste mota bada aurrez aurre, 5 ordu aurrez aurre, etxeko lanik gabe, eta orain kombinatuak arrakasta handiagoa du horregatik hain zuzen ere, bakoitzak kudeatzen alduelako bere denbora errazago. Eta alduenean, eta pertsonalizatuagoa da, tutoretzak ere badituelako. Eta lorpenei dagokionez, zeintzuk dira azpimagarrienak? Bueno, nik uste dut, jende asko,
Esango nuke 100 ikasle euskaldundu direla. Bai, orain 40 urte hasi zenean gogoan dut, ez? Gu bizi garen herrian, baina berdin da Pirinio osoan, ñabardurak edo desberdintasun, baina asko dira adibidez, nire belaunaldiko jendea, ez? Euskaldundu dena AEK-aren bidez, eta nik uste dut hori lorpen itzela izan dela, ez? Nik esango nuke kasi zenbait lekutan, ez noski luzaiden, baina bai Zaraitzun, bai ez dakit Agoitzalde alderdi horretan, baita Ezkoako jende asko ere, euskalduna dena edo adin batetik aurrera, dena AEK-tik pasatakoa dela. Eta ez dira gutxi, ez da ere? Asko dira. Asko dira. Bai. Nik uste euskaldun asko atera direla. Bai. Eta gero beste lorpena, lanaldetik, lehen agian aipatu dudana egonkortu dela, gure Pirinioetako AEK, lantaldea urten luzez daramagu elkarrekin, eta funtzionamendua ere uste dute hobetu dela, eta Bai, gure garaian, hasi nintzen garaian, guztiz desegonkortzen, mirari bazen kasi irakasle batek 3 urtez, adibidez, eskolak ematen irautea. Baina orain, nik uste dut, dauden baldintzak edo lan egiteko baldintzak, dauden baliabideak eta hori guztia pila bat aldatu dela, eta horrek oso importantea da, Nik adibidez orain ikusten dut Pirinioetako AEK-an badagoela hori, Garazik esaten duen bezala, talde egonkor bat, eta hori oso importantea dela gero emaitzak lortuan izateko. Zeleen irakasleek bazuten gero beste lan bat aparte? Bazuten beste lan bat edo lanik ez zuten, eta lan hobeago bat ateratzen zenean, hori, bazen pixka bat hori, denboraldi baterako edo baldintza hobeagoko beste lan bat sortu bitartean hartzen zenuen. Osea, trantsizio moduan. Trantsizio bai. Eta gainera askotan ez zizun lanaldi osorako lanaldi osorako denbora ematen edo kontraturik ere ez zegoen, lan baldintzak ere zirenak. Horrek ere merezi du beste kapitulu bat. Bai. Baina hori aldatu dira gauzak pila bat, eta noski, baldintza hobeagoekin edo jendea AEK-an gelditzeko aukera gehiago daude, eta noski, gero emaitzetan ere hori islatzen da. Eta egun nola ikusten duzu euskararen normalizazioa eskualde horretan? Nik uste dut hobera egin duela. Erabileraren aldetik behintzat hobera egin du. Baina, egia da Nafarroa eremuka sailkatuta dagoela, eta gureak 2 eremu hartzen dituela, eta aldeak badira. Bai, orai 40 urte zegoen egoera eta gaur egun dagoena oso bestelakoa da. Nik esango nuke bai jendearen jarreraren aldetik, kontuan hartuta Pirinioetako AEK-ak hartzen duen eremua, adibide bat jartzeagatik, Erronkari edo Aezkoan berean, garai horretan ere euskararen aurkako jarrera handia zegoela, Aezkoan adibidez euskaldun nahiko bazeuden, hori adin batetik goragokoak ziren guztiak,
pixka bat euskalduna ezkera hori desagertzen joan da, eta hori bezala ere Luzaiden edo Erroibarren gertatu izan da, eta hor euskaldun berri horiek batuarekin edo hasitakoak edo batian ikasitako horiek hasi dira aldatzen, eta orain 40 urte, baina erabilera handiago dago, nik esango nuke kontrako jarrerarik ez dagoela. Propio, hango eskualde osoko jendeak euskara propiotzat hartzen du, hizkuntzatzat hartzen du, eta hori oso importantea da. Hori guztia erabilera nik uste dut urte hauetan gora joan dela, baina hala ere erronka handiak daude. Ikusten dugu badagoela euskaldun kopurua Nafarroan igual gabe. Nafarroan eman den hazkunderik handiena euskaldun kopuruaren aldetik Pirineotan eman da, baina horrek ez du bat egiten gero realitatean dagoen erabilerarekin. Hori erronka handia da, badakigu ez datozela bat euskaldun kopurua eta erabilera, garai komplikatuak ditugula, erronka handiak, gizartea pila bat aldatu dela, baina beste eskualdekin edo alderatuta ikusten ditugu lorpen handiak eman direla Pirineotan, eta alderdi horretatik pozik gaude. Baina, esan dudan bezala ere, erronkak handiak dira. Bai, eta ere lortu da, nik esango nuke gure baiara guztietan euskara planak aurrera eramatea eta euskara planak egitea, ezta? Hori ere normalizaziorako beste paso bat bada. Eta bai. Osa, joera hobera doa, ez? Bai. Baina zuhurtziaz esan beharreko gauza da, esaten dugun bezala, gizartea pila bat aldatu delako, eraldaketa prozesuan dago, eta ez dakigu nora goazen ere, eta zerbait horretan ez dakit mehatxatu baldin badago hizkuntza eta kultura da, ez? Ez dakit, homogeneizazio baten alde, bidean goaz eta alderdi horretatik zaila da esatea ze etorkizun daukan euskarak gure eskualdean ere. Gerokoa gerorako eta orain 40 urte bete dituzu, ezta? Eta hau ospatzeko programazio zabala prestatu duzu, ezta? Bai, hasi ginen abenduan, eta izan genuen agoitzen, ekarri genuen Ruper Ordorika. Gero urtarrilean izan genuen Erron bertso afari bat, eta Urrozen ilargi berriak jo zuen. Eta gure barnetegia izan genuen otsailean, Pirinetako AEKako ikasle guztiak joan ginen Arantzara, eta ara gonbidatu genuen Latxula Potra. Eta hemendik aurrera geratzen zaigu martxoaren 29an Erronkari Aizaban izango dugu txalainak, hau da datorren asteburuan, eta maiatzaren 16an Zubirin stand-up. Gero ekainaren 7an prestatu dugu jaia, Garraldan, eta gonbidatuta daude gure ikasleak eta gure ikasle ohiak. Pirinotako AEKatik pasa diren ikasle guztiak gonbidatuta daude festa horretara, eta gero irailean auritzen izango dugu beste ekitaldi bat, beste ekimen bat, barkatu ez da ekitaldia, eta horrekin itxiko dugu gure agenda. Eta Garraldan egingo den festan zein da egitaraua? Hortan gaude oraindik, baina bazkaria antolatu dugu, eta gero,
pentsatu dugu talde bakoitzak zerbait prestatuta eramatea, eta gero kontzertu bat izanen dugu, eta, baina ikasleentzako festa da, ikasle eta irakasleentzako festa izanen da. Eta egin dituzuen ekitaldiak zer moduzko harrera izan dute? Ona, jendetsuak izan dira, eta oso ongi pasatuko guztietan. Eta, zer da gelditzen direnetaz espero duzuena? Gauza bera, nik uste dut. Espero dugu jende hurbiltzea, ongi pasatzea, divertitzea eta gurekin 40. urte hurrena ospatzea. Eta eskolaren etorkizuna nola ikusten duzue? Luzea? Bai, uste dut lana badagoela oraindik, baina, beti esaten dugu gure espero duguna dela gu desagertzea, edo behintzat gure lana bestelako bat izatea. Azkenean, helburu nagusia euskalduntzea bada, eta hori lortuko bagenu, gu ez dakit beste lan batean egon beharko ginateke edo beste zerbaitetan. Bikoteia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, jendeari zerbait esan. Ez dakit hitz egiten ari zinen bitartean, esaten du, egia da, ikusiko gaituen publikoak, publiko euskalduna izanen dela, eta igual, komentatu behar nuen diru laguntzak ere pila bat aldatu direla, eta oraingo joera badela euskara ikasteko doain izatea, horrela mundu guztiak euskara ikasteko eskubidea izan dezan. Eta alderdi horretatik, Nafarroako gobernuak ematen ditu diru laguntzak, eta Pirineetako AEK dagoen eskualdeko udal guztiek ere ematen dituzte euskara ikasteko diru laguntzak, eta modu horretan kasi batzuetan kasi doain, eta beste batzuetan doain ateratzen zaiela ikaslei. Eta hori pentsatzen nuen, igual etzela esan behar, baina bai, komentatu behar dela, izan ere, gu hasi ginenean abat, lehen zen lehenengo urratsa, bigarren urratsa, hirugarren horrela, genituen talde pila bat, baina orain ere profila pila bat aldatu da, eta badaude C1 eta C2, atera nahi dituzten ikasle pila bat, eta horregatik igual aukera aprobetxatu, euskalduna bada, euskaldun hori, Xaloa telebistako publikoa euskalduna dela kontuan hartuta, baina denek ez dute C1 edo C2 titula izanen, eta Pirineotako AEK-an badutela. Aukera hori, badago. Primeran bikote mila esker gurera etortzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz joaten diren datozen ospakizunak. Eskerrik asko. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteazkena eguraldi eguzkitsua ipar isurialdean eta hego-ekialdeko haize bizia izango dugu. Haizeak gogor joko du egun osoan, baina bereziki gogor astinduko ditu bazterrak gauean. Zerua argi egongo da ipar isurialdean. Aldiz hodeitua Nafarroa erdialdean eta hegoaldean eta Araba ekialdean. Araba mendebaldean ostarteak zabalduko dira. Tarteka euria egin lezake Nafarroako zenbait tokietan eta Araba ekialdean. Temperatura igo egingo da, batez ere kostaldean, maximoak 20 graduren bueltakoak izango dira. Ostegunean, hego-ekialdeko haizeak gogor jotzen jarraituko du eta zaparradak botatzeko probabilitatea handiagoa izango da, batez ere arratsaldetik aurrera. Haize bolada gogorrenak egunaren lehen partean eta gauean espero dira. Araban eta Nafarroan hodeitsu egongo da, eta hodeiak iparraldera ere iritsiko dira, batez ere arratsaldetik aurrera. Goizean ostarteak izango dira, batez ere kostaldetik gertu. Arratsaldean ez egonkortasuna handitu eta euritara joko du. Barnealdean sarriago egingo du euria eta baliteke noizean behin zaparrada trumoitsuak eta handiak botatzea. Temperaturan aldaketa gutxi.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Josuek Izuainekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo. Bueno, Euskal Herriko ardile moztzaileen txapelketa orkestera zatoz, ezta? Bai. Eta, bueno, zertan datza txapelketa hau? Bueno, pues txapelketa batipat bada aurten egiten dugu lehen txapelketa, mundu Euskal Herri mailan. Eta horrekin ikustera eman nahi duguna da, pues, guk urtean zehar egiten dugun gure lanbidea, eta gero baita ere kirol edo txapelketa moduan eman daitekeen maila edo ikuspuntua, ez? Eta txapelketa egiteko zer da, kirol baten modukoa, kirola da? Kirol moduan ez dago batipat sartuta. Orain dela 3 urte, Zeelanda Berrikoak eta Galesekoak olinpiadetan sartu nahi izan zuten, kirol moduan. Baina, bueno, lanbide bada, eta baita ere txapelketa barruetan badago kirol moduan sartuta, ez? Baina bakarrik txapelketa moduetan. Eta ez zuten lortu, Ez. zein izan zen argudiaketa edo? Batipat animalien manejoa edo gaur egun animalien gauzekin gauzak oso berezi daude. Eta nolakoa da txapelketa? Zer da baloratzen dena, zer egin behar da? Batipat, guk Euskal Herria mailan egin behar ditugun gauzak badira 3 sailkapen txapelketa, ez? Bat da makinaz mozten dena, hori izango ditugula Open, Senior eta maila ezberdinak, baina batipat hori da makinaz moztearekin. Gero badago artasiz moztearena, eta gero beste 3. bat, hemen normalean baliorik eman zaiona edo lanik eman zaionari, bada artillaren sailkapenaren txapelketa bat. Bada artillar ona alde batera bota eta txarra bestera. Eta gero nola baloratzen da bakoitzak? Osea, bizkortasuna, kalitatea? Normalean, makinaz eta artasiz, eta artilla bihatzerakoan ere, abiadura, gero gauzak egiterakoan kalitatea, eta gero artasiz eta makinaz batipat animaliari zauririk ez egitearena. Zauriren bat, neurri bat konkretuki pasatzen bazara, kanpoan geratzen zara. Kalitatezko mozketa bat egiteko? Sekretua ardi asko egitea urtean zehar, baina gero adibidez guk Euskal Herri ardi moztaileok adibidez iaz joan ginen Eskozialdera eta egon ginen ikastaro bat, non han egoten dira maisuak, Zeelanda Berrian bezala egiten dira ikastaroak. Orain Euskal Herriko selekzio honekin ekarri nahi duguna ere profesionaltasun hori hona ekartzea, ez? Ikasi nahi duena kurtsilloak egitea eta teknika jorratzea. Eta hemen Euskal Herrian egiten den lehenengo aldia da, ezta? Eta zergatik erabaki duzu Euskal Herrian egiten hastea? Beti hemen Euskal Herrian adibidez Uharte Arakilen egiten da txapelketa, lehen Ilunberrin egiten zen, orain dela urte pila, gero ardi moztaileen herrietan jaietan txapelketa txikia egiten genituen, baina orain dela 2 urte Will Kontseilak, Galeseko kontseiluak, eman zigun Euskal Herriari ofizialtasuna. Haiekin batera txapelketan sartzeko aukera izateko. Orduan, haiek jartzen diguten topeak, minimoak, badira gutxienez txapelketa ofizial bat egitea, haiek eskatzen diguten rekisitoekin. Orduan, hori betetzeko, guk egin behar dugu txapelketa bat, eta baita ere ikusi dugu aukera denok elkartzeko eta txapelketa bat ikusteko eta jendeak ikusteko guk nola egiten dugun lan, eta haiek ere disfrutatzeko. Eta zuentzako elkarte moduan zer suposatu zuen ofizialtasun horrek? Asko. Azken finean beti atei joka ibili gara gauzak eskatzeko, adibidez kurtsilloak, infrastruktura, zerbait lortzeko, eta inoiz ez dugu
ez izan. Eta orain badaukago aukera, zerbait ofiziala izana, kurtsillo ikastaroak, materialak, exhibizioak, jende berria sartzeko aukera ere emateko. Zer, nortzuk zarete parte elkarte honetaz? Hemen 7 probintzia gaude, Euskal Herriko 7 probintziak. Orduan, badaukagu jende iparraldetik, Nafarroatik, Euskal Bizkai probintzietatik, Gipuzkoa. Orduan, badaukagu guztion artean beti izan dugu harremana. Ze beti batak besteekin kontatu izan dugu lan egiteko, kuadrillekin, bata lan daukanean, besteari deitzen dio, etorri alde, laguntzera. Orduan, beti harreman txiki hori izan dugu, baina hau izan da, ja, beste pauso bat da, ez, ja. Profesionaltasun beste pauso bat da eta herri moduan profesionalak izatea. Eta txapelketan parte hartzeko, elkartearen parte izan bazara, edo nor parte hartu dezake? A ber, hemen parte hartu nahi duen guztiak aukera dauka etortzeko eta ardiak mozteko. Gero bai argi daukaguna da Euskal Herri moduan representazioa eraman nahi baduzu, zuk bai egon barzarela gure elkartearen barruan, ez? Gutxienez Euskal Herri moduan izateko, Euskal Herriko ardimoztaileen parte izateagatik. Baina aukera denak daukate. Osea, baina minimo batzuk bete beharko dira, ez? Ni adibidez ez dudala inoiz moztu, ezin naiz joan horretara parte hartzera. Pixka bat eskatzen da, baina badira horretarako txapelketan badira maila batzuk, sailkapen maila batzuk, open, senior, hasierako moztaileak, orduan segun eta ze mailan zauden, egiten dituzu ardi gehiago, eliminazioetan edo gutxiago. Horretarako badaude aukerak baita ere. Eta gero elkartetik prestatzen dituzu ikastaroak? Bai, iaz hasi ginen, egin genuen bi kurtso Arantzazun, bata ardimozte teknika perfekzionatzekoa eta bestea artie bilaketa jendea pixka bat ikasten, teknika ikasteko. Hemen normalean artailarekin egiten dena da dena bildu eta saku batera bota edo kontenadore batera bota. Orduan, hemen egin behar dena da jendea ikastea nola sailkatzen den artila. Hemen noain dela urte asko artila balio bat zeukan, orain balio gabetu da, baina beste leku batzuetan balio hori eman diote eta hortaz bizi dira, ez? Eta zer egin dezakegu artilarekin? Arropa, gero pareten dago aislamenduak, dago jendea ere polimero moduan poltsa plastikoak egitekoa, aukera pila daude. Baina beti kontuan izan behar dena, zerbait balioa emateko horri denbora eta dirua sartu behar zaio, aukerak irekitzeko arropa egiteko, polimeroak egiteko, gauza ezberdinak ateratzeko. Eta ikastaroet partaideetza zer moduz joan zen? Ze motatako jendea apuntatu zen? Baiaz, hasieran, profesionalen, ardimoztaientzat, pixka bat nibelaz behar zuten ardimoztaiak ziren, eta hemen Euskal Herriko moztaiekin bete zen. Eta aurten, adibidez, nahi duguna da, jendea hasi nahi duen jendea horrentzako ikastaroak eman, pixka bat ikusteko zertan datzan ardimoztailearen bizitza edo lanbide hori, eta gero baita ere errepikatu ibiltzen den jendea pixka bat teknika eta hobetzeko. Eta baita ere artila biltzekoarena berdina. Artila bilketarena dena izan zen jende berria, lehen aldia izan zen hori egiten zena. Eta jendea berriaren interesa piztua dago? Bai, azken finean mundu hau droga bat bazala da. Behin sartzen zarelari, gustoko sartzen zaizu. Gustoko izan ez gero, sartzen zara bakarrik. Eta txapelketara bueltatuta, noiz izango da, non? Irailaren 27an izango da Badiñon, eta han izango da larun batean. Orduan, han izango dugu egun osoan goizetik hasiko gara
bardira ja jendea puntatua, eta hortik aurrera, 8etatik uste dut edo 10etatik aurrera hasiko gara eliminazioekin. Orduan, gurasiz, makinaz, sailkapenak ia garbitzen, eta gero arratsaldean izango dira finalak. Eta gero txapelketaz aparte ere egun osoko egitaragua prestatu duzu, ezta? Bai, izan dugu aukera Abadiñoko udalarekin, zeran badira baita ere jai egun bat, eta guk ere izen lortu nahi duguna da, eta gonbidatzen dugu norbait apuntatu nahi badu, gurekin harremanetan jartzea. Gure bizimoduaren erdialdeko guztiei gonbidapena produktua saltzera, ez? Artilla saltzen dutena, pasta saltzen dutena, argiekin eta gure herriekin harremana daukaten guztia, feri moduko bat egin nahi dugu, hor alderdi horretan, eta etorri nahi duena gonbidatu dago. Eta gero, txapelketa hau, honetatik zenbat pertsonaterako dira, gero Zelanda Berrian lehiatuko direnak, ezta? Bai, Zelanda Berrira joateko badira modalitate bakoitzeko bi. Bi mostaile makinaz, bi artasiz eta bi artillea bilketaz. Baina txapelketatik aterako da bat bakoitzekoa. Beste finalista atera behar da guk prestatu dugun zirkuitu bat, ze normalean Wilconsailek eskatzen dizu txapelketatik bat ateratzea eta gero bestea zirkuitu bat egitea, ez? Orduan, beste txapelketa haiek ikuspena ematen duten beste txapelketa batzuetaz, zirkuitu bat egiten duzu eta hobeto sailkatzen dena, hori da ateratzen dena bigarren plaza ateratzeko. Orduan guk adibidez orain apirilean badaukagu Martelen, Frantziako txapelketa batean lehenengo zirkuituko txapelketa, gero badira beste bat Martelen, abuztuan, Bukos eta azkenekoa bada Eskozian iraila baino lehen. Eta Zelanda Berriko txapelketa hau munduko txapelketa izango da? Bai. Hori bada munduko txapelketa normalean 3 urtero aldatzen da herrialdez. Normalean Wilconsaileko txapelketa herrialdeetatik mugitzen da. Azken aurrekoa izan zen Eskozian eta datorren urtean bada Zelanda Berrian. Orduan hori, martxoaren 4an uste dut dela eta ara joateko gogoekin gaude. Eta Euskal Herriko mailaren inguruan, munduko mailarei dagokionez, nola ikusten duzu? Ez gara honenak, ze azken urteetan adibidez Gales, Eskozia, Irlandako jendea asko teknikatu da, gutxi asko inditu, asko sartu da mundu horretan, eta jende oso ona daukate. Baina ez gara txarrenak. Aukerak badauzkagu, nik ez dute esango top 10ean sartuko garenik, baina nik uste dut 10-16 garrenean artean batun bat sartuko dugula. Ze badaukagu jende oso ona. Eta hemen Euskal Herrian favoritoren bat dago, horrela ezakit. Favoritorik esateko ezakit. Ez dut esango, ezakit ez. Badira batzuk oso onak, nivel oso handia dukatenak eta, Eta, momentuz, zer da irailaren 27 espero duzuena? Azteko jendeak gurekin partaidetza izatea, hori izango da ditzake oso polita, ze guretzat oso egun berezia da, ze guretzako lehen txapelketa da, guretzako gauza oso berria da, eta jendearen pixka bat berotasun hori izana guretzako eskertzeko izango ditzake. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan, gonbidapena luzatu, ez dakit. Nahi duenak etortzea, Abadiñon egongo gara, 27an, irailak 27an, eta nahi duena, naiz eta kurtsilloren bat egin, txapelketara etorri,
laguntzera etorri, diru laguntzak eman, horretarako oso irekia gaude. Eta daukagu pagina bat, mustaiak.eus, eta hor daukate jende guztiak informazioa eta idatzeko zer, gaude. Bueno, Josu, primeran eta mila esker gurera etortzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz joaten diren bai Euskal Herriko txapelketa eta bai munduko txapelketak. A ber. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.